Y epalagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalea, ongetorri War Thunder tankelaritza honetara apur bat relaxin zuzenekoa egiteko eta abar. Erlasatzeko esan dut, Cities Skylanekin hor tentsio momentuak izan dituen eta hemen behintzat bueno, ezberdin esto rollo batera noa eta estrategiaren lantzen denez eta gaur zentratuko gara apur bat ez bakazutan baizik eta beste armada batzuekin bai eta hau da sortzen ari gare armada eta hemen ikusten duzuen nola ezagoa azten den mugitzen bakarrik. Eta behaz gara pantalla. Eta zen portatzen garen. Lehen joan izan bagina soilik tanke baten bideo orain apur bat guztiekin jokatuta esperientzia tanke guztientzat lortuko dugu eta hemen sagua bere rolloa sartuta dago barruraino ertzainaken abestiak esango luke moduan bi tanke bakarrik ditut beraz aukeratzeko asko ez ditut MB4 eta LTV.
Saguan nahi duan egiten begira.
Eroliko dugu uneko 10. Eta jarretuko du berriz estatu batuekin. Partida erazten badugu eta tankekin bizi jarraitzen badugu, jarraituko dugu herrialde berdinarekin. Bi tanke hau esuntzitzen bagaituzte, joango gara edo Alemaniarekin, edo Sovietar batasunekin, edo Britania handiarekin. Behintzat hori da nire asmoa. Vale. Eta partida guztiak normala denean, ez dira berdinak. Batzutan eta ibiliko garestu, batzutan ere ez. Bataiara honekin esaterako. Bitan ditugu aukeratzeko aukera askorik ere ez dauzkagu. Las fuerzas enemigas han tomado una zona. Vamos perdiendo. Lo tengo. Agur. Bai. Gero kalkulatzea, beto. Bueno. Alemaniarekin zein gaude investigatzen. Hau, ez da bai hori da. Guazen borrokara. Gauza da berdindazin tankera hiltzen duzun fakzio berekoa. Beti investigatzen zauden tankera doa espuntu guztiak. World of Tanksen gertatu zeidan beste gauza errolo bat nagoela investigatzen T-34-85 tanke sovietarra. Eta egun batean ez dakiz zergaitik, joan nintzen begiratzera zer moduz moldatuko nintzen hori lortu ahal izateko eta bar.
Eta dagoeneko sartu nintzenan erosteko aukera nuen. World of Warshipsen ere berdina gertatu zitzaidan Kongo lortu nahi nuenean. Edo Fubuki. Ez du gogoratzen.
Hala, sagua mugitu bakarrik. Hemen magia dago. Vale. A ver. Zuekin zein nabil lortu nahi. Vale, hori nago lortu nahi. Batzen batela. Ea zer moduz moldatzen garen kasu honetan sovietarrak. Recompensa guztientzat. Ez dago txartu, nahi galdu zen irabazio uneko 10 puntu gehiago. Bale, hau puntuak lortzera eta, bueno, mantentzera. Ez dauka beste misteriorik. Eta 34. 1940. Sagua bakarri mugitzen da bakarri. Neta! Egin bai, ez? Se lo merece. ¡Fuego en el motor! ¡Que alguien me cubra, os digo! Las fuerzas enemigas han tomado una zona. En el blanco. ¡Destruí! Fuerzas enemigas han tomado una zona. Son potentes. Las fuerzas enemigas han tomado una zona. ¡Solicito fuego de artillería! Fuerzas aliadas han tomado una zona. El enemigo tiene la ventaja. La oruga izquierda ha sido destruida. No podemos movernos. ¡Cargando! Parece que fallamos.
uste dut erresuma batuarekin lia bigatzen gaudela. Edo ez. Ja, bueno, esagu, azuz egin nahi duzuna, niri egin zanteko berdin zait. Hori da, Valentine. Behar ditugulako hau sortzeko. Lako hiru behikulo eta gaude Valentine lortzeko nahi. Vale. Jarretu. Normandia. Non tokatzen zegoen. Edo hemen. Justo ezin dut aukeratu. Edo hemen. Ona joateko edo hemendik ona joateko. ¡Atención! ¡Fuerzas aliadas han tomado una zona!
Agua izatez berdin zaigu. Estatu batekin berriro aurrera. Ayuda de reparación menor y se izateko ez dakit. Venga bat inbertu dugu MB. Y en la guava tokatzen da. Tier bateko bat bide ezkerra. Nahikotxo denbora pasatzen justo. Kuban. Non hasiko naiz. Chaval, dago tanque bat.
Dailara. Zuzenean, arrotasunik gabe, arrokeriarik gabe. Ezagik zen behar dudan hor. Zer behar eskizu. Eran azten garen. Honeki. Esateko berdin zeize tankerekin. Las fuerzas enemigas han tomado una zona. Bentsat partidak. El enemigo ha tomado la iniciativa. Las fuerzas aliadas han tomado una zona. Fuerzas aliadas han tomado una zona. Fuerzas enemigas han tomado
chicos. ¡Vamos ganando! Eskima suntzitut. Hori nobeda da. Orain arte inoiz ez duelako eskima suntzitu. Uste dut, ez nago ziur. Vale, oso ondo, baina ez blokeatu hor. Joe. Borrokara. Eta agian nibelezioko gara. Bale, agian azkarrak etxekin. Eta azkarrak hitz egitea ez da gauzarik onena. Japonia. Bete zazpi. Esaten digun tankerakin joango gara eta listo. Horrela ez dugu burua zertan naztu. ¡Atacad a las tropas enemigas! ¡Sí! ¡Te lo agradezco! ¡Afirmativo!
Britanian ya, vale.
El enemigo va ganando. Hola, guazen berriro. Zurekin ez dut denborarik galdu.
bosgarrena. Ez dago txarto. Hau ere ateago dut. Kondekorazioak ere bai. Eso nahi dut. CM-lau, izan da hori. Hau, Matilde eta Churchill esatea. Gero, desblokeatu alizatu. Beno lagunok hau izan da dena, espero guztoko esan zaizuela. Eta horrengoan gehiago.